Ongi etorri beste bideo batera. Kasu honetan, Plato Fanaien beste amaiera artistiko batera. Eta hau gustatzen zait, orain dela gutxi ikusi dugun Alfien amaieren ariketa bat delako. Posizio normal bat dirudi. Beltzak bi pioi ditu, zuriak bat, baina zuriaren erregea beltzarena baina asko ere hobea da. Eta zuriak irabazi behar du. Beraz, lehenengo mugimendua erraza izan daiteke. Esei, bere peoia aurreratuz. Orain, afil beltzak bi aukera ditu hori oztopatzeko. Alfila D5 erraz ikusten dugu ez duela funtzionatzen, alfila C-lau eta gero, alfila C-lau D7 eta alfilak ezin du D8 laukia babestu. Eseira ezin dela kojun erregiak jango lukelako, eta A6 laukia bere peoiarekin okupatuta dagoelako. Beraz, diagonal horretara ezin da joan. Zaukera daka alfila alau. Horrek behartzen du C7 mugimendua eta alfil D7 mugimendu. Eta orain ikus dezakegu zein ondo dagoen kokatuta errege zuria. Errege E7. Diagonala txikituz. Gero ikusiko dugu segertatzen den alfila F5 mugitzen baldin bada, baina alfila D8, erregea D8. Eta orain, bueltatu gaitezke, bi diagonetara. Alfila B7 argi dago ez duela funtzionatzen, alfila G2 behartzen duelako aldaketara eta peoiak koratuko du. Beraz, alfila B7 eta gero, alfila F5, gero ikusiko dugu alfila 6 segertatzen da, alfila D3, berriro ezin du jan peoiak koratuko lukelako, alfila 6 jokatzen baldin bada, alfila C-lau, alfila ezin da mugitu diagonaleta zitzeuta dagoelako, eta alfila C-lauk ahalbidetzen du D8 dama izatea. Beraz, alfila ezin baldin bada mugitu, ze egin daiteke. Bere peoia aurreratu, G3. Alfila F5, noski, G2, D8 dama, G1 dama. Eta ematen du hau berdinuta dagoela, biek dama dakatelako. Baina orain ikus dezakegu zein gaizki dagoen errege beltza. Errege E7 eta gero. Hake, mugimendun bakarra errege G7 delako, eta orain dama F8 matea. Eskerrik asko hor egoteagatik eta beste bideo batera arte.